Egunon, Tomasa, esnatzeko ordua da. Gaur, Aitona Jose Miguelen urtiak ospatu behar ditugu. Zure lengusuak datoz, Kazeresetik. Esan zuen amak, goizean goizo. Tomasak ez dauka esnatzeko gogorik. Atzo, berandur arte gelditu zen telebista ikusten eta orain ezin ditu begiak iriki. Tomasa, ea azkar, berandutu ingo zaigu. Gozaia, mai gainean dauzkazu, venga, azkar mesedez. Tomasak ezin du bereko bazulotik atera. Goxo dago barruan, ez du atera nahi. Eta erlojua, tik-tak, aurrera doa. Tomasa, ordua dela, gozaldu eta baguaz. Erlojua, tik-tak. Tomasa! Ikusten, atzo esan dizun oheran goiz juteko eta oin begira. Ezin ez nauta zabiltz. Ui, girua berotzen hasi da. Amaren ahotsa gero eta ozenago dator hor kanpotik eta Tomasa kobazulotik ez du atera nahi. Ia, Tomasa, nahikoa da, esan du amak. Eta izari tira eginda, kobazuloa desagertu eta hotza etorri da kanpotik. Atara berehala oetik, eta segi gozaltzea derrepentian. Tomasak etzun kobazulotik atera nahi. Etzun bere kobazuloa desegitea nahi. Eta hartzak bezala, poliki atera nahi zuen burua, baina amak oiuk atera du handik. Tomasa dago azarre, eta ipurdiak egiten dio erre. Junda sukaldera gozaltzera, baina bere barneko zuak eman dizkio gora berak. Komunera joan da azkar, eta barrenak askatzeko egin du indar. Orain, nola gozaldu? Gozerik ez dauka orain. Aitonaren barantzean jango. Kotxean ez du txintik esan, eta amak muturra jarrita joan da bodantean. Iritsi dira Aitonaren baserrira, eta bi musu eman dizkio nola hala. Kazereseko lengusuak ikusi ditu, eta bere burua haiek ulertzeko prestatu du. Gazteleraz hitz egiten omen dute, eta berak marrazki bizidunetan bakarrik entzun du horrelaxe. Sartu dira Aitonaren baratzera. Piper, porru, kalabaza eta tomate. Tomasaren tripak gozea dutela esan dute. Geroz eta gozea handiagoa. Bere tripako dantzak bere alaxe hasi dira. Orduan ikusi du 5 kiloko aza. Eta tripak horroka zituenez, gaieta erraldoi bat zelakoan, mokadu batez, irentxi. Tripa egin zaio borobildu. Eta orain, aza nahi du askatu. Ai, Tomasa, pero ¿qué te pasa? Esan dio lengusu Javierrek. Tomasak ez du ezer ulertu eta egin du salto. Azak gora eta bera egin du eta joan zaio oinera. Baloi erraldoi bat hankara itxatita izango balu bezala. Ai, Tomasa, pero ¿qué te pasa? Esan dio lengusina Cecilia. Tomasak ez du ezer ulertu eta egin du txiri buelta. Azak eman dio 2 buelta eta burura joan zaio tita. Burua zaio handitu eta begiak txuritu. Ai, Tomasa, pero ¿qué te pasa? Esan dio Izebanitak. Tomasak ez du ezer ulertu eta astindu du burua.
Orduan, asa, klik egin, eta itzuli zaio sabelera. Amak esan dio orduan, Tomasa, zer duzu maitea? Ama, asa nahi dut atera, baina gorputzean birakada, elkit alde batetik bestera. Ai, Tomasa, egin ezazu bultza, esan dio amak. Tomasak egin du indarra, tripatek ateratzeko aina. Bultza egin du indarrez, baina azaren ordez, puskerra atera zaio tamale. Inguruak egin ditu kutsatu, eta Aitona sudurrak bi atzekin egin du tapatu. Ama, ez du irten nahi, zer egingo dut orain, esan du Tomasak. Ama jarri da pentsatzen, eta esan dio Tomasari. Eseri, begiak itxi. Arnasa hartu, arnasa bota. Azari, barrutik begiratu. Eta irteteko esaten badiozu, aterako da. Tomasak amak esandakoa adi entzun, eta orduan, eseri, begiak itxi, arnasa hartu, arnasa bota, eta esan dio azari. Asa, ni naiz Tomasa, tripan egin didazu min, eta ez dut atsegin, bilatu zure bidea, eta argia ikusten duzunean, nire ondoan egongo zera. Tomasa dago geldi, begiak itxita, arnasa hartu eta arnasa bota, barrez, lasai. Kontatu du bat, kontatu du bi, eta bapatean, tripak nahaztu eta klin! Azak bilatu du irteera, eta Tomasaren barneko sua itzali da. Aitonaren baratzean, familian egin dute bazkaria, eta festa handi hartan, Tomasa izan da dantzariena.